Euskal Herrian, elkartasun internazionalistak, zorionez, 25 urte baino gehiago ditu. Adibide paregabeak ditugu esaterako, 1986an Natori Hego Euskal Herrian emaniko ezetza edo Burgosko prozesuan dozenaka herritatik jasotako babes ikaragarriak. Del cerro vengo bajando, camino y piedra. Hainbat eta hainbat euskaldunek baina, urte haietan gure herria ikusi genuen Nikaraguan. Bere askatasunaren alde borrokan ari dena batetik eta inperioek etengabe zapaltzen dihardutena bestalde. Izan, ziak antolaturiko kontrabidez, edo gurean bezala guda zikinaren bitartez. ¡Viva Nicaragua libre! Orduko internazionalistok antolatzearen beharra sentitu eta askapena sortu genuen. Hain zuzen, internazionalismoa herri honen askapen prozesuaren baitatik egin zedin, 1987an. Bere sorreratik, elkartasunak joan etorriko behar zuela jakitun ginen. Honela, internazionalismoa euskal askapen prozesuan bitarteko eta helburu bat ere bazela ohartu ginen. Abonada con la bendita Nicaragüita, sangre de... Hastapenetan, Ertamerikako iraultza suaren berotan, balak El Salvadorrerako edo Guatemalako komunitateetara babesa eramanez. Mi pueblo salvadoreño tiene el cielo por sombrero, tan alta su dignidad en la búsqueda del tiempo en que florezca la tierra por los que han ido cayendo, en que venga la alegría a lavar el sufrimiento, en que venga la alegría a lavar el sufrimiento. 80. hamarkadak ordea, ziklo baten amaiera ekarri zuen berarekin eta mundu mailan kapitalismoaren erabateko nagusitasuna inposatu zen. Es mi destino, piedra y camino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino de un sueño lejano y bello vida y soy peregrino.